Ordu gainean dugu, segiduan hasiko da motor showa, dagoeneko kotxeak hurbiltzen hasi dire, gidariak prest daude eta jendia esperuan. Luzia izango da, baino ederra gaurkoan montatu dutena eta ea jendia gustora gelditzen den eta gidariak ere bai show polite montatzen duten.
Epa! Tendrás que recortar un montón, ¿no? Sí. ¿Eh? Pero bueno, mucho curro de edición. Mucho curro de edición. Anda al revés, de izquierda, tío. Ahora,
baino, atera da. Solucionado y si no. Ahora. Venga, hablamos ahora. Ha roto Balear. Valera. Ahora a gusto, ¿eh? Sí, ya ¿no? Algún más pelo que más, ¿verdad? Está moreno. Merke, şurada bir baksana. İyi. Latz, ha? Ez batore burua itxurren lehizta.
Besten agenda gero eta zabalagoa da, kusi duzuen bezala, dagoeneko bukatu da motor showa, ikaragarria izan da, jende haunditz hurbildu da, eta agurtzeko ordu ere aigatu zaigu. Mil esker gurekin egotiagatik, plazer handi beda zuei bestak transmititzia eta nahi duzuen arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Donesteben Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa, etxeko animalientzat era guzietako produktuak, baita osasuntsu egoteko kalitatezko pentsuak. Ilapaindegi zerbitzua, txertoak, errebisioak, operazioak. Zuen zain gaude, Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa Donesteben. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri. Era guziko eta kalitatezko erramientak. Iraupen handiko produktua, iturgin, zurgin, elektrizitate materiala. Profesionalentzako jantziak eta uinetakoak. Punta-puntako materiala Menditxurin Donesteben. Serreria Aleman 40 urteko eskarmentu eta aleginetan, beti ere hobetzea eta berritzeko helburuarekin. Egitura erabilerako zura zerratzen espezializatuak, Frantziar aritza, izeia, Douglas eta alertzea materialakin. Serreria Alemanek zerbitzu hauek eskaintzen ditu. Lau aurpegietako marrusketatzea, insektizida eta fungizida tratamentuak, moldurak. Serreria Aleman erratzun. Beran Alkaiaga Industri Poligonoan amets altzariak, egongeletan azken joerak, neurri eta estilo ezberdinetako sofak, mobleak, mailapalak, lanparak eta osagarriak, koloretan eta material desberdinetan ere. Bilatzen duzun giro edo estiloa bertan aurkituko duzu. Zure etxean espezialistak, amets altzariak. Arizkunen Ordoki Poligonoan Baztandarra Kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala,
aziendantzako botikak. Gasoila A eta Beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Landiflorren mota guztietako landare eta loreak aurkituko dituzu. Zure etxea freskatu eta koloreztatu ezazu. Landare eta baratzeak zaindu eta lantzeko beharrezko dituzun tresneri guzia. Dantxarinean Landiflor. Donesteben Leitza errepidean ederki tailerra. Citroen autoen konzesionario ofiziala. Kalitatea, prezioa eta gure bezeroei zerbitzu hoberena ematea dira gure ezaugarriak. Marka guztien autoen konponketa. Bezeroen zerbitzura bisita gure erakusketa. Ederki tailerra Donestebe. Donesteben Menditxuri. Mota guztietako teilak nazionala eta frantsesa, Monier markakoa pieza guztiekin. Aislamenduan aukera zabala, poliestilenoa, rockwood lana minerala roka, lamina multikapa termoakustikoa, vapor transpirablea, kautxo PDM, aluminio burbujakin. Pladurran neurri eta mota desberdinak, estandarra, hidrofugoa eta ignifugoa. Informazioa eskatu konpromisuri gabe. Donesteben Menditxuri.